Kaixo guztiei, ongi etorriak berriro azalera, Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen bideo podcast honetara, badakizue hemen saiatzen garela astero pilpilian dauden gaiak ekartzen, eta, orokorrean beti daukagu gurekin udalbururen bat, edo udal ordezkariren bat, baina gaurko atalean, tamalez, zentratuko gara gatazka sozioekonomikoetan, eta horretarako, gonbidatu ezberdinak izango ditugu. Lehenik eta behin izango dugu Ibon Caballero elako ordezkaria. Bere gain erori da Construcciones Metálicas Aialaren egoera, eta honi buruz mintzatuko gara berarekin, eta gero izango ditugu, eskola publikoetako jantokietako langileak, pasaren astean egindako grebaren eta hurrengo astean egingo dituzten greben inguruan aritzeko. Eta besterik gabe, egingo dugu etenalditxo bat, segundotakoa, eta gurekin izango dugu Ibon Caballero. Eta hitz, hemen dago gurekin Ibon Caballero, kaixo, zen moduz? Kaixo, ondo. Hobeto on zintezken, ez? Bai, hori da, ondo esan beharko, bai. Gaur gonbidatu zaitugu ona, apur bat, hitz egiteko Construcciones Metálicas Aialai buruz. Ziurrenik jende gehienak badaki, edo agian ez daki, baina ikusi du Construcciones Metálicas Aialaren lantegia, ze Murgako errepide alboan dago. Eta duela aste batzuk piztu zenuten alarma ez, ikusten duzuelako enplegua hor arriskuan. Ez dakit guztia, zati bat, baina zein da egoera orain enpresan? Enpresa hau urtarriaren amaitzean presentatu zuen ERTE bat abusiboa, gure ustez, portzentaia guztiontzat, Eguneko unean inorez da lan. hori ez inorez da lan egiten, gure ustez abusiboa da. 3 hilabeteko ERTE bat da. Orduan amaituko litzateke apirilean edo noiz amaituko? Apirilaren 25ean uste dute zen, edo 26ean horti buruz. Eta, gure ustez akordio barik eratu zen ERTE hori, ez genuen sinatu, eta orain gaude, itxaroten aber zer gertatuko den, duela datorren asteetan, porque gaudiz ikusten arriskua dagoen enpresa guztia bai. Eta zein zantzu edo zein froga ikusten duzue arrisku hori nabaritzeko? Arriskuan zen, hori dan, beraiek guk eskatu genuena dan plan de viabilidad datorren hilabeterako, datorren urterako, edo zeo zer beraiek guk jakiteko zer egingo duten, edo zer ez duten egingo datorren hilabetetan, eta beren plan de viabilidad da ez dekogu. Ez dekogu klienterik, ez dekogu lanik, izakabo. Eta horiek direz beraien erantzunak, eta guri hori ez da erantzun bat, ez dago ezer idatzita, beraien papera bakarrik ipinten du ez dekogu lana, eta gure klienteak ez digute ezer eskatzen. Guri hori, alarma hartu gendun, porque ostras, hori bakarrik, hori zer da, hori ez da plan de viabilidad, ez da arrazoi bat, ez dakigu zer gertatuko den, orduen da, como, ez dakigu. Eta berez galdara industriala da Construcciones Metálicas Aialaren esparrua, zeinbat langile ditu, zein egoeran dago? Oraintxe bertan daude 20 inguruko langileak, dauze itxaroten, daude gazteak, berriak, batzuk ez daukat ez da hilabete bate, urte bate lantegian, beste batzuk direz daramate 40 urte, enpresa hau da dinezkoa, eske dauka 40 urte uste deko hau, eta dago denetarik hor. Eta ez dakit zer argudiatu duen enpresa, edo bakarrik argudiatu du, eta daukala lanik. Ez dau lanik, eta gure klienteak ez dute ez eskatzen egiten. Hori da, ostras, hori bakarrik, ez dekozu ezer gehiago argudiatuko.
jazta. Osea, ez dute argituko ez inbertsioak ingo Ez, dituzten, ez, ez. desinbertsioak ingo dituzten, Ezer, ezer. O sea, es que da como muy parco. Holan, dokumentuak, direz, como irakurtzen dituzu, eta direz, bi horri. O sea, es que ez da ezer gehiago. Mhm. Eta orduan zer dago zuen esku egiteko, ez? Ez dakite enplegua, behineko enplegu erregulazio tarte honetan daukazuen legez zerbait egiteko, edo ja pentsatu duzuen zerbait aurre egiteko egoerari, ez dakite ze egutegi daukazuen buruan. Ba, orain, itxarotea. Gure momentu honetan itxarongo dugu. Porque ez dakigu zer gertatuko den. Oraindik gaude lehenengo hilabetean, enpresak ez digu ezer esan, ez digu berriro deitu ez da ezer, así que itxarongo dugu. A ber zer gertatuko den, porque ez dakigu zer gertatuko den. Ez dakigu, osea, beraien esan zuten, 3 hilabete hauek erabiliko ditugu kliente berriak hartzeko edo bilatzeko, eta ez dakit zer, orduan itxarongo dugu, a ber zer esaten duten, eta printzipioz, oraindik bakarrik, hori guk bai, nahi genuena zen jakitea, hogeita bost inguruko lantegi, osea, lankideko lanpostuak arriskuan daudena. Bai. Mhm. Eta ez dakite beste urratzen bat planteatu duzuen, erakundeekin hitz egitea, edo Ez, momentuz oso goizen. oraindik ez, porque gaude itxaroten, porque claro, es que da como un poco jakiteko zer gertatuko den oraindik, itxarongo dugu. A ber, zer ekartzen duten urrengo bileretan edo egoten bada bileraren bat, porque ez dute deitzen ez da ezer, baina printzipioz itxarongo dugu. Mhm. Oso ondo, bueno, oso ondo zerbait esatearren. Bai, hori da. Bale, Ibon, mil esker gurekin egoteagatik, Bai, ez dakit, ziurgabetasunez beteriko bai, egoera honen berri mhm, emateagatik, eta egingo diogu jarraipena bai, gaiari, eta ikusiko dugu bai, bueno, hobera egiten duen egoerak, edo bestelako neurriak hartu behar dituzuen. bai. Eskerrik asko zuei be bai ahotsa emateagatik, que be bai, haude ikusten aiaraldean nola dagoen tubos, maderas eta dana, baina be bai lanpostu eta lantegi txikiak be bai bere Bere arazoak arazoak dituzte. daukate, bai. Ederto, laster arte orduan. Bai, eskerrik asko. Tamales, uste dut. Bai, eskerrik asko. Agur. Vale, mil esker. Bai, Eta, bueno, Ibonekin mintzatu ostean, eta ditxo txiki bat egingo dugu, eta hori orduan bai, egongo gara, jantokietako langile. Eta lehen esan bezala, bueno, tamales ez dugu lan gatazken esparrua utziko, eta orain eskola jantoki publikoen gatazka aipatuko dugu, eta horretarako baditugu bi gonbidatu, alde batetik Carmen Oliver, eta bestetik Naroa Ugarte, kaixo, zer moduz? Bueno, zuek parte hartu duzue, pasaden astean deitutako lan usteetan, e, eta greba hori egin ostean, beste bat egingo duzue urrengo astean, ezta? Hori da. Zein egunetan izango da? Aste azken eta ostegunea, 10, 11 eta 12. Mhm. Eta hemen, bueno, lan gatazka konplexua denez, aipatu behar da, bi fronte dituzuela, ez? Ja. Alde batetik duzuela, enpresekin negoziatu behar duzuena, eta bestetik badaukazue administrazio publikoa, ez? Eusko Jaurlaritza kasu honetan, bestelako aldarrikapenekin. Hasiko gara enpresekin eta zer eskatzen dio zuen enpresei, eta agian azaldu ere apur bat nola kudeatzen den Vale. hau zerbitzua. Jantokiak normalean ateratzen dira lizitazio publikoetara. Orduan, Eusko Jaurlaritzak ateratzen ditu hainbat jantoki, eskualdeka normalean egiten da, eta enpresak pues, dirua eskaintzen dute lizitazio edo multzo horiek hartuteko. Orduan, hau da el mejor postor. Mhm. Gutxien, Normalean gutxien eskatzen duena. hori da. Ematen dio eskualdea edo hainbat jantoki. Gero daude jantoki in situ eta jantoki garraiatuak direnak. Eta enpresak ezberdinak, normalean ezberdinak dira. Osea dago, alde batetik. Enpresa in situ direla, suposatzen dute, bertan sukaldatzen Hori dituztela, da.
eta garraiatua dela catering zerbitzuak. Hori da, hori da. Vale. Eta enpresa horiekin badituzue aldarrikapen batzuk. Gehien bat Bai. direla soldata, Bai, ekonomikoak, ze berez esartzen diren lizitazioak, erratioak edo lizentziak eta gauza horiek hezkuntza sailak esartzen ditu. Orduan bete behar dituzte. Mhm. Eta berez enpresei ze eskatzen diezue. Pues 24tik gaude, bueno, zor digute pila bat diru. Orduan diru hori ordaintzea. Da 0,5 0,5 hogeita laukoa, 2,5 hogeita bostekoa, eta 1,5 hogeita seikoa. Eta hori ez dizue. Urtarriletik hona. Ez digute ordaindu, ez. Esan ziguten. Pues, bi egun faltan, pasan grebako bi egun faltan, 0,5 ordainduko zigutela. Claro. Bueno, eta gero bestetik badaukagu administrazioa, ez? Hori da. Eta administrazioari eskatzen diozuena ez da horren beste kontu ekonomiko bat, baizik eta zerbitzua berari eragiten dion, Hori ezta? da. Deklarazioa. Mhm. Osea, azkenean, claro, bai daude sukalde batzuk non langileria hezkuntza sailekoa da. Orduan, hoiek dituzten eskubideak eta irabazten dutena, taula hoiek, pues, gure hitzarmenean Jasotzeko. jasotzea, bai. Hori da. Baina gero badituzue beste bi, osea, alde batik dago ekiparazioa, ez? Bai. Pribatua eta publikoa, zerbitzu Bai. publikoa den heinean, Bai. parekatzea. Baina gero badituzue bi aldarrikapen lanari dagokionez, batzuk direla bat da ratioena, Ratio, ze bai. orokorrean zenbat umeri ematen diozue Baskaria. Ba, 2 urteko umeak 9 dira, begirale batentzat. 3 lau ume 15, Zairu urte 15. 15. Gero Bost urte ere 5 bai. 16rekin izango litzateke bi pertsona. Eta lehen hezkuntzan 37. 37. Osea, Lehen mailatik 6. maila arte. lan egiten duzue. Langile bakoitzak lan egiten du 36 37. 37 umerekin, Bai. 6 urtetik 12 12 urtera, hori. Vale. Hori alde batetik, suposatzen dut nahiko estresantea dela. Orduan eskatzen duzu Bai. ratioak jaistea, ez? Hori da, Bai. hori da. Eta gero badago beste kontu bat dela funtzioena, ez? Hor badago, uste dut, eremu gris bat, zeinean ez daude ondo azalduta edo ondo argituta zein dien zuen lana. Hori da. Ze, askotan aldarrikatzen duzu ez, alde batetik, bai, elikatzen duzuela bueno, ikasleria, baina bestetik ere badagokizuela bueno, heziketa lan bat, ezta? Hori da. Eta baina bi esparru horietaz gain, baituzue beste lan batzuk ez daudena garbi, pues, nahiko teknikoak direnak, ez, temperaturak hartzea, edo gauzak garraiatzea, ze lan egiten dituzue printzipioz ez daudenak jasota zuen lan hitzarmenean eta argitu nahi duzuenak horre negoziazio mai horretan. Claro, hemen ikusi behar da, daudela langileak direnak ofisak, eta daudela beste batzuk direnak begiraleak. Orduan, ofiseak, ailegatzen denean adibidez janaria, garraiotua baldin bada, ailegatzen da janaria, orduan hor hartu behar dituzte temperaturak, muestra batzuk, hoiek normalean egiten dute ofisen dagoen jendea, baina, claro, berez ez da haien lana. Zen dago irakasle bat koordinatzen jantokia. Orduan, funtzio hori normalean, naiz eta ofise egin beharko litzateke, egin beharko luke pertsona, koordinadorea edo dena dela. Gero ditugu ume batzuk bereziak direnak, Behar bereziak dituztenak. behar bereziak dituztenak, jantokitan non baldin badira autonomoak
laguntza ez dutenak, eta bai, pues, claro, zaindu behar ditugu. Mhm. Naiz eta Naiz eta autonomoak izan bazkaltzeko orduan, baina badira autonomoak ez daukate laguntzarik. Mhm. Igual daukate jantokian bai, jolastokian ez, edo alrebes, depende zenolako beharra duen. Mhm. Eta hori ere, orokorrean, zuek egiten duzu. Bai. Osea, ez dago... Bai. Ez badauko jantoki barruan edo jolastokian pertsona bat beragaz, lana gurea da. Eta gero ez dugu aipatu, baina zenbateko lanordu duzue zuek egun? Sartzen gara ordu batetan, lanean, eta ateratzen gara 3:00. Umeak ateratzen dira ordu batetan, orduan joan behar gara haien bila lehenago, eta 3:00 itxi behar ditugu Beraien geletan utzi behar ditugu. eta ateratzen gara beranduago. Eta normalean ume asko geratzen diren jantokietan, txandakatzen dira jateko orduak. Txikitsuak normalean hasten dira jaten ordu batetan, ordu bate eta 4:00 edo, dituzte 45 minutu gutxi gora bera bazkaltzeko, eta sartzen da 2. txanda. Eta leku batzuetan, 3. txanda bat bai esarrita da. Eta zer gertatzen da txandan ez dauden eskaltzen, ez dauden ume horiek? Pues jolastokian daude. Jolastokian. Ematen dute ordu bat, ordu oso bat, itxoiten. Hori da, lehenengo txanda barruan bazkaltzen ari bada, 2. txandakoa kanpoan daude. Horan gero barrura sartzen dira, eta besteak kanpora. Eta bitartean, dena garbitu behar da, hori sukaldekoa egiten dute, baina dena garbitu, berriz mai guztiak ipini, orduan azkar ibili behar dira, baita batzuk irtetzen, da besteak denbora izateko sartzeko. Eta okerez bana, eskatu nahi duzu ere apur bat, zuen lanaldia zabaltzea apur bat. Bai. Ez da inbesterako. 15 minutu alde batetik, eta beste 15 minutu beste. Ez dela... baldin bada gehiago, asko sobeto, noski, baina. Zuek zen sustriktu eskatzen duzu, ordu 4 aurretik, ordu 4 Bai. Azkenean hori da gutxi gora, bera egiten duguna, hori umeak bilatzera joateko, handa guztia, azkenean denbora hori da gutxi gora bera. Bueno, eta aipatu nahi genuen hemen, zera, badakizue zaintzarekin eta kontziliazioarekin harremana duen edozein gauzak sekulako polemika sortzen duela, eta bueno, pasaden astean izan genuen polemika dosi bat, Bozento taldeak ateratakoa, ogitarteko batzuen ari. Hemen, zuek, hau, landu dugu apur bat pantailetik kanpo, baina zuek salatu duzu lehenengo kontua da, ezin direla otartekoak eraman, besteak beste segurtasun, elikadura segurtasunagatik, ezta? Azkenan eramatea kanpotik bazkaria, egon alda, pues jo que se, zeliakoak daude, dago jendea, pues ezin duena, nahaztiak, edo deitzen dena kontaminazioan cruzada, ezin dela, pues hori ez, nahaztu bazkaria edo zikutu, ez. Eta orduan sartzen baldin baduzu, zure janaria kanpotik debekatuta dagoela, eta hor gainera ez dau inor, hori kontrolatzeko, ze hori guk egiten dugu bai. Alergikoen, beraiek guriek hartzen digute janaria sukaldekoei, baina gu begiratu behar dugu zer jan behar duten eta guzti hori kontrolatu. Zerekin egon daitezken harremanetan ez? Hori da. Hor, ez badago inor ikusteko. Karo, gauza da, bokatak eraman zutenak, LH 2. mailatik gora izan zirela. Osea, zerbitzu minimoak zeuden ezarritak LH lehenengo maila arte. Me hoiek, karo, ez dago inor. Eta eman dira kasu batzuk Gasteizen non irakasleak egin dute lan hori. Ez dakit. Dena den zuek ere salatzen duzue, berez debekatuta dagoela kanpotik janaria sartzea edo atera eskolan, gehien bat alergien kontua, balizko intoxikazioak eta bat, baina salatu duzue bereziki sailburuak egin zuela deialdi hori, ez? Bai, eta berez Pedrosak atera da esanez. Osea, eskolak onartzen baldin badu, pues eroateko
eraman aldutela. Bokata, hombre, pues ez dut ikusten, azkenean baldin badaude, pues ez dakit, 200 ume bokatekin jolastokian bakarrik, edo berez egon beharko ziren bakarrik, pues ez dakit, gertatzen baldin bada zeo zer, pues a ber nork Noren hartzen ardura. duen, Hori da. claro. Ze gu ez gaude, eta dagoen jendea minimotan dago, eta ez da beraien lana. Ederto, bueno, onaino gaurkoz aipatu behar genuena, eta ekit hurrengo astean, manazalaren ez egongo, baina bueno, jarrituko dugu txelandoan lan gatazka, eta ea laster konpontzerik dagoen. Espero dugu. Espero Jari dugu. konpontzea. Ederto, mil esker Naroa eta Carmen, eta, bueno, zuei gogoratzea hurrengo astean berriro hemen egongo garela azalera bideopodcastean, nola ez, pilpilean dauden gaiak ekarriko ditugu, udal ordezkariren bat ere itzuliko da gure maira, eta nola ez, egunerokoan gertatzen dena, jasoko dugu aiaraldea.eus webunean, eta asteburura begira badakizue, ondo pasatzeko, bizitatu dezakezuela gure agenda. Bitartean, ondo izan, eta ondo pasa.